Gaur bai. Venga, eseri hasta. Urrena kalea, Vale, aratz. Bueno, gaur ez dugukiko matematikako klase, bale? Bale, show. Zue bilo, nahikoa zuen. Gaztetxeko lagun bat etorriko zaigu bertako beri ematea, bai? Eta bakizue errespetuz, galdera bat bali makazue, eskualtxa, eta isilik. Venga, xiat, bale?
Bea naiz bai. Eta, bueno, gaur konetorri naiz matematikak alde batea utzi, eta zui esplikatzea zein dut gaztetxen. Azteko esan nahi dizuet, gaztetxen, eskolan bezala, danok ikaste dula. Baina irakasle gabe, Aldi beren, danok gea ikasle eta irakasle. Gaztetxeko guztik, zeratik eukitzen duzue betiko goza jantzita beti, abizan Bueno, ba hori tibunik eta aratzek eta behin batza bat itzinen, eta batzan erosu ebiltzeko lokatzetan da. Orduan, igande goizetan zazpik aldean da, hortan ebiliko zehaten da. Bai, tontos dutu ez naiz, Hortan ebiltza ditu, bai, igandetan. Eta, bueno, azten tarten igandetan hori egite du, baina azten tarten gauzak egite ditugu eta azten tarten lantza ditugun gauzak askotan dira, elkartasuna, parekidetasuna, baitasuna. Elkartasuna, parekidetasuna, bakea, doktrinak ikasiren ditu, noie? Zer? Eso, horiak baino gehiago egiten dezuta. Bueno, eta horrek izeritzeko, hemen herribilen gauden eze bai, esateko herribilen bezala hori joko gaztetxen bai ditugula, herrian, herri kultur gauza diferente. Ditugu hitzaldik eman, bilera batzuk da bertan esaiatzeu. Zer? Pero nazertzen zu? Bai. Segunda, haia itzeskiko, nazertzen zuen kontzertu zen, rompeta ez zuen. Ez. Hori ez da hola. Eta pero nahi baina betetan izan dugu gaztetxe gaina. A ver, Xander, esnatu. Lota kalea, Venga, segi. Espabila puskat eta nahi bat zubero zartu. Lasai, Monter. Kalea juten dukendana gaztetxe kokatzen jagio. Telebistaik ez. Nahiz da askotan dokumentalak, diapositibak, eta holako gauzak ematen dugun ez dakau telebistaik ez. Eta pantaia, zer da, udara nondartan jartzen zuena baina hundillo? Ez. Pantaia txiki bat dakau, Elizagako uste igurena, normalen eskerik asko bat egin mendigan, eta hori, hoxe. Ez, lehen esan izuten bezan, parekidetasuna taula bultzatzen dugu, eta neska gongi etorri dira. Zeingo gonen gu, eski gabe. Xian. Eta bueno, nesan bukatzeko, gaztetxean beti errekreo bat ezela dara. Gaztetxean errekreo beti da festa. Eta dakau gaina, futboli bat deba lekua da gara, pinpona, futboli bat deba lekua. Ja? Bueno, eta bukatzeko sorpresa bat dakau. Txango bat ingo dugu, etxe luzo gaztetxea dano. Hora,
2000ko abenduak 23. Gaueko 11. Eta aiatua lehenko urtetik zaintza duten dantza, koreografia. Oin beste berotuta gero, beroketak inda gero, entrenatuta gero, ordu asko pasaitue, ja nervioso daude. Nervioso daude Lore Garburen eta Ander Belarrai. Behaien koreografiak ikusten zaituzte doain. Aurrea! Beste orduen saiatu da gero. Hemendik aurrera herriko plazetan eta orain berko zedan da, Ez dakit bani erropa honekin baiatuko naziko dira. Nunin berdezue, uda honetan datorren udan dantza. Ez dakit ba? Nunin berdezue. Nunin hori pentatzeko. Baltzisketan joan dizuen gaiatu berdezue. Venga, marcha! Txaloa! Herriko txiakin, harribien eskutik harina, talaimendiko eskutik musikoa, banakoa, eta gero berrize abesteko musika eskolakin,